Bon dia per la mattina. Beno, batzuk, zalantzak dituzue honelako ariketekin, bai? Eta adibidetxo hau azalduta nik uste dut prozedura hobetu ulertuko duzuela, bai? A ber, esaten digute, erreparatu beko irudiaren neurriei eta kalkulatu faroaren altuera, bai? Hemen daukagu pertsona bat ezkerrean, zuhaitz bat ondoren eta faro bat, bai? Eta guri eskatzen digutena da, hauxe, bai? Markatu, eskatzen digutena da, faroaren altuera hauxe. Bale. Bale, nola kalkulatu genezake altuera hau, bai? Bale. Honelako ariketetan, triangelu antzekoak topatu behar ditugu, bai? Kasu honetan, pertsona hau, bai, jarri da, begira, eta bere begirada alineatu du zuhaitzaren puntuarekin eta faroaren puntarekin, bai? Goiko zuzena hau, bai? Izango litzateke goiko zuzena bere begiradaren zuzena, bai? Bale, eta honelako ariketetan esan dudan bezala, triangelu antzekoak topatu behar ditugu, gero behar dugun trianguloren baten neurria ateratzeko. Kasu honetan, gure X neurri hori aterako dugu bi triangelu antzeko sortuta. Biratu, lehenengo triangelua izango litzateke hause. Pertsonaren begiradatik ateratzen dena, zuhaitzetik jaisten dena, eta distantzia pertsonatik zuhaitzera, bai? Gorri hause, bai? Hauze izango litzateke gure lehengo triangelua. Eta bigarren triangelu bat, beste hause urdina, izango litzateke triangelu antzekoa gainera, goiko lerro berdina jarraituta, gure faroraino, farotik behera eta pertsonatik farora dagoen distantzia hause, bai? Beste faro haundi hause, bai? Urdinez ikusten dugun beste iruki hau, bai? Bale. Ondo, iruki bi hauek antzekoak direnez, beraien neurriak antzekotasun propietateak bete behar dituzte, bai? Orduan, guazen, bi irukiok, hemen behan aterako ditut, eta segaiti dira antzekoak, angelu guztiak berdina dituztelako bi irukiek, bai gorriak, barkatu. Bai urdinak, angelu guztiak berdinak dituzte, bai? Beraz, triangelu antzekoak lirateke. Bueno, hemen behan atera ditut bi irukiok, bai? Orduan, lehenengo, iruki gorrian ze datu ezagutzen dugu, bale? Ezagutzen dugu, pertsonatik zuhaitzera dagoen distantzia hau, hause, 20 metro direla, bai? Altuera hau ere ezagutzen dugu, bai, ez zuzenean, baina atera dezakegu. Izan ere, zuhaitzaren altuera, 9,6 ezagutzen dugu, eta pertsonaren altuera bai, 1,6. Beraz, altuera hau izango da, zuhaitzaren altuera, 9,6, ken pertsonaren altuera, 1,6. Hau da, 8 metro, bai? Ordan, bi alde hauek ezagutzen ditugu triangelu gorrian, bai? Triangelu urdinen berriz, pertsonatik farora dagoen beheko distantzia hau ere ezagutzen dugu. Bai, zeren pertsonatik zuhaitzera 20 metro badaudde eta zuhaitzetik farora 30, gu badakigu guztira 50 daudela. Bai? Bale. Eta beste altuera hau, bai, gure marrazkian X moduan adierazi duguna, ez dugu ezagutzen. Bai, hori izango litzateke gure lehenengo atera beharreko datua, bai. Orduan, triangelu antzekoak direnez, zera aplikatu dezakegu. Nahi dugun moduan, bai, triangeluaren, bakoitzaren alde aman komunak zatitzen jarri ditzazket, hau da, adibidez, triangelu gorriaren 20 metro hoiek, beheko distantzia, zati triangelu handiaren 50 metroak, dira, bi triangeluen alde aman komunak zatitzen jarri baditut, jarri dezaketere triangelu gorriaren altuera 8, zati triangelu urdinaren altuera kasunetan X, bai? Proportzionalak izan behar duten neurri hauek. Izan ere, triangelu antzekoa dira. Tamendik, besterik gabe, X atera beharko dut, bai? Orduan, gurutzean biderkatzen dut, 20 bider X diagonal hori alde batetik, berdin, 50 bider 8 beste diagonala. Eta orain, X askatzen badut, badakit, 20 hori bestaldera zatitzen pasatu behar da,
hause edukiko nuke. Beraz, hause eraginda, 20 metro aterako lirateke. Baina, x hau ez da gure altuera. Bai, guk behar duguna da, h, lehen izan dugun, altuera. Eta h hori zer da? Hain zuzen, x gehi pertsonaren altuera, ez? Zatitxo hau, hemen daukagun zatitxo hau marrazkian, hori pertsonaren altuera da, 1,6. Beraz, guk badakigu orduan, altuera izango litzatekela, x, hau da, 20 metro, gehi pertsonaren altura. Bai? Beraz, batuketa hau eginda, gure faroaren altuera, 21,6 metro lirateke. Hau izango litzateke, gure emaitza.